urte aurrera doia, eta, hama jarraitzen gu, bai. Zer izan, berdina, proiektu hori jarraitzezu gradun nintzen egin? Bai, nire kasu lan izan zen, pasan urtean hasi nintzen proiektu bategaz, da horreri jarraipena emontzien, eta horren ere, horretan nahi lan, bai. Nik azkenen gradua beste unibertsitatean nun, eta aukeratako bat mastera ikasi nahi nun, iuspegi gehiago bitzeko lan arloi buruz. Eta azkenen aukeratako bat izan zen arrasatea etortzea ikastea, eta ikusita ze formakuntza eta ze aukera matituen dualakin, azkenen guk ikastiten gauza pilakin eta unibertsitatean ikuste iten gauza askokin, askotan igual motz gehatzea ikusteko lan arlon ze eskara gauden ikusita. Orduan, nik ingenieritza industria nahi nun, eta ikusita gaur egun enpresak ze kompetitiba daken merkatun, askotan bastante exigentea izatea. Orduan, nik uste dana baten aukera asko dakazulare bai ikusteko guk teknologia saltzen bezala, gaur egun merkatu eta mundu bat iatzegoen enpresak adibidez automozio badala bat, guk gai saltzea teknologia asko ikasi eta asko aportatzen zula, eta ikustea zu horren barne zara beste satisfakzio bat eman dizu. Olatz, neuk zeure moduen gaur duela eitzen nabil, pasan urtean hasi nintzen TFG-en arire, nire ingenieritzako ikasketak ametxeko helburugaz. Dano bat grupek aukera emotuzten hori eitzeko, proiektu urteetok izan zen, oso ondo joan zen, eta jarraipen emoztien. Azkenien horregi jarraipena emotie, eta nire duala aukeratzea, aukerarik zuzenena dela usteot, azkenien zuk unibertsitatean bai teoria asko ikesten dela, gero hori apliketa jakin bide, eta horrez gain bertoko egoerie, bai, enpresan egoerie, eta bat grupeko egoerie zeinen ezagutzi eta berton sartzi eta dinamika horrek ja barnenatzen hasti ikasketekin batera, nik uste dut beharrezkoa dela. Nik dano bat uste dut aukera ona izan zela, bere egunien, hemen aurkitzuetan jentie harreman oso ona eduki ban, lehenengo egunetik lagundu iztien, azkenien hemen dagoen pertsona askok bertotik datoz, agazatetik datoz, orduen badakie nire egoeri zinen, badakie zelan dan hori ikasi, lane, badakie zelan dan hori egoeri, empatia badeko jesu zuganako, horrek asko errezten dugu egunerokotasuna.